Linea bizarran 0 eta kulturan 3 gradu eta leku batzuetan hau iragartzen egin dugu, baina leku batzuetan ia min geratzen da tenperatura altuena hori gurean ez sarri gertatzen. Itsasoan nahiko lasai dago, adibidez astearen erdian ondo itsaso mugituko dela, Atlantikoan sartuko dituen borraska sakon batzu direla medio, baina gainerakoan dira. Harri egunara berez ere nahiko hondartza lasaia da, gero barrutia egoatu du gaur, eta bai, ditu itsasertzean segur elurra egiten, baina gainerakoan olatu handirik ere ez dago. Iparra fin goizan zakarra dira, arratsaldean lauko gola izango ditu, baina izango gola zakarra izan ditugu, itsaski erdigo eginetan, olatuak metro bete, baina hondartzari ere gutxiago, ura 12 gradutan, gaur, uretara sartu ezkero, ura ekela gondu da bain, ateratzerakoan madarikatua, itsasbera da ez dugu, laurak 18an, eta itsasgora